eman datate mintzola saria. Ziki megalo da horren ertea. Beraz, tokan dut Oskar saria. Ana jaunaren aniz, Lagesoroa ganiz, eta 23 urtetut. Joan den ekainean defendatu nien ene master amaierako lana, ikergaiukan dut Ortzeizeko nokaren higatzea. Mintzolak erabakidu aurten ene saritzea. Mintzola da Euskaltzaindiak kantolatzen duen sariketa bat. Beraz, noka da hitanoaren parte den tratamendu bat. Hitanoa da hika mintzatzea, eskuarak duen tratamendu informal bat. Untxalaz toka mintzozako gizonari, eta untxalaz noka emazteari. Joan den neguan, beraz, Ortzeizen bizi izaniz bilabetez, kolokan izan izan matxirekin. Ebe biltzen nintzen etxez-etxe, egun guziz, azbanin grabatzeko tresna bat. Binaka plantatzen nitin, izan diziten auzoak, aizpak edo lagun, tipitako lagunak. Eta elgarrizketak egiten nituen, dena grabatzen, eta gero atxean amatxin etxetik hain nintzen eskutan eta notatzen. Gero etxetik bildu datuak aztertzen nituen. Berniten atxeman lehenik lekuko horiek. Eta beraz, izan ate joka. Ukaitenin lehen erreakzioa behala zen, noka! Itxusia da noka, ez maite. Ez, nizuka iniz. Alderdi soziolinguistikotik aniz gauza hor mundu bat irekida. Baieztatzen dute nik bildu datuek egoaldean agertu diren datuak, generoak funtsezko rol bat jokatzen dira afera hortan. Nokak badu olako estigma sozial bat adinetakoen artean, bereziki emaztei mintzatzeko tratamendu bat baita. Generoak badu pixu bat, ez ditu zaidena belaunaldiz belaunaldi. Gazten diskurtsoa ere interesgarria zen lantzea horiek ez baitute jaso. Beraz, bazuten aita noka mintzo, ama, kusia, tiantia, amatxi. Huriek ez. Eta gehienek erakutsi dute ere olako atxikimendu bat edo nostalgia bat ez jaso izanik etxen. Hortzen dira gaztek bautela kezka eta sartzen dutela toka eta noka kabalkada eta libertimenduetan. Berek jaso ez duten zerbait antzerki batean ezartzea ere pixkat noka eta tokaren higaduraren adierazle dela, da pixkat museifikatzea bezala. Zendako gai hori hautatu dutan, etxetik ez baitut jasonik, aldiz aitzenin amatxien etxen. Eta beti ukan dut olako fascinazio zerbait mintzatzeko manera horrek buruz. Egan ezake etxen kipitik transmititzia izan zaukula eskuararen dako atxikimendu hori, hizkuntzaren amodioa eta ikertzeko gero handituz eta aski naturalki jintzeta. Gazte gisa ikerketan zango baten sartzea interesanta da. Astekoenetako izan baita okasionia, arrengura pertsonal eta akademikoak juntatzeko. Azken finean ekin dutana hori izan da argazki bat ateratzea. Aldatzen ari den fenomeno bat kapturatzea edo harrapatzea, hori da poiet ere lan horretan inguratzen gaituena biltzea eta aztertzea. Ulertzeko ere nondik heldu giren eta noa eta ben giren. Kukuland!